Arratsalde on guztioi, dakizuen bezala, bueno, gaurko zuzeneko honetan, lehenik eta behin, bueno, nor naizen, azalduko dizuet, ezagutzen ez nauzuenentzat, gero baita ere azaldu nahi dizuet nola nere bizitzak azken 3 urte hauetan 180 graduko buelta bat eman duela, badakizuenez batzuk nik kirolari nintzen lehen, gaur egun coach bezala nabil, eta 180 gradu buelta emateko eta gaur egun dudan bizi kalitate hau izan eduki ahal izateko, erabili ditudan erramintak funtzionatu didaten gauzak konpartitu nahi dizkizuet gaur zuekin, bai zuekin eta baita, bueno, nere bezeroek erabiltzen ari den erraminta horiek eta funtzionatzen ari zaizkiena, bizitza hobe bat sortzeko. Amaieran oparitxo bat ere izango duzue, jokutxo bat egingo dugu eta joko horren arabera, opari bat izango duzue. Labur-labur esan da, dakizuen bezala, duela 3 urte hasi nintzen ni coachingaren mundu honetan, aurreko 7 urtetan profesionala izan nintzen, kirolari profesionala, pilotari ibili nintzen, eta kontratua amaitu zitzaidan, ez nuen nahi eta utzi pilota, bai, ez zidaten renovatu, azkeneko urte, urte terdi oso txarra egin nuelako. Zergatik egin nuen oso txarra? Hein handi batean betidanik izan naiz oso perfekzionista, gauzak ondo egin nahi izatekoa, eta guzti horrek ematen zidana zen, emaitza bat kontrolatu nahi izatera, ez? Irabazi nahi izatera, ongi ikusi nahi izatera, hein handi batean baita ere, gero arakatzen zoaz, eta gurasoak edo nere aitak beti behintzat ondo egiten nuenean zoriontzen zidan, eta gauza gaizki egiten nituenean, bronkatxoak jasotzen nituen. Ume hark, Asier hark ikasi zuen, emaitza ona baldin bazen ondo eginda zegoela, emaitza txarra bazen ezkutatu behar zela, ez zela erakutsi behar, bai? Eta horrek ematen dizuna da presio handi bat izatera zure barnean, zergatik uste duzu balioagarria zarela, zoriontzen zaituzte, baliotsua zarela pertsona bezala, emaitzak onak badira, eta emaitzak ez badira txarrak, zu pertsona bezala gutxiago balio duzu, eta orduan ezkutatzen duzu, bai? Orduan, beti diot, haurrei zuzentzen garenean, egiozue baliotsu beraiek jarri duten intentzioagatik, nahiagatik, esfortzuagatik, eta ez lortu duten emaitzagatik. Hori esan da, zer gertatu zitzaidan? Presio handia jarri nuen buruari, 100% enfokatu nintzen pelotara, eta horrek ez zidan, presio horrek ez zidan uzten ni neu izaten kantxan. Loturik sentitzen nintzen, ez nuen disfrutatzen bat, sufritu egiten nuen, horrek eman zidan emaitza okerragoak lortzera, emaitza okerragoak ematen zidana zen frustrazio handiagoa, eta ez jo, baina ni dena egiten ari naiz, osasuna, nutrizioa zaintzen dut, entrenamendu fisikoa zaintzen dut, arlo mentalean ere ahalegintzen naiz, entrebistak ikusten, beste kirolariak zer esaten duten entzuten, ahalegintzen naiz guzti horretan, eta hala ere ez dut emaitzarik lortzen, eta guzti horrek ematen zidan, frustrazio handi batera, haserrealdiak izatera nere buruarekin, eta baita ere, gurasoekin askotan partiduetara joan eta, etxerako buelta izatetan, haserreak, negarrak, eta guzti horrek ematen dizuna da sufritzera, ez? Eta lehen nere ametsa zena, ez, kirolari profesionala izatea eta kirolaz bizitzea eta pelotaz bizitzea eta gustatzen den hortaz bizitzea, ametsa bilakatzen dizu amets berdina, sufrimendu iturri bilakatzen zaizu infernu esan dudan bezala, bai? Horrek guztiak ematen dizu, gero eta zama handiagoa bezala zure motxilan, emaitzak txarragoa direnez, etorkizunerako beldur gehiago etortzen zaizkizu, eta biharko egunean zer, eta kontratu berritzen ez badiate zer, eta guzti horrek ematen dizuna da, gero eta motivazio gutxiago izatea, eta gero eta gogo gehiago izatera uzteko jarraitzeko baino, bai? Eta hor, burruka horretan nik uste, beste kirolari askok, gaur egun nirekin hasten direnek hortik hasten direla, horrelako situazioa pasatzen ari direlako, eta kirolariek momentu horretan asko sufritzen du. Eta gainera, baldin bazara, autoestima eta autokonfiantza gutxikoa, zu zere buruari kulpa bezala botatzen diozu, hasten zara esaten neregatikan dauden nere gurasoak sufritzen, neregatikan sufritzen dute besteek, eta kulpa horrek ematen dizu, benetan, zulo beltz batean sartzea eta sufritzea eta gero eta gehiago sufritzea. Neri ematen zidana zen, nola nere balioa uste nuen, emaitzen araberakoa zen, ja ez nuen nahi inork ni ezagutzerik, orduan eta anonimoago pasa, orduan eta hobeto, lehen gaztetan nahi zenuenean fama eta jendeak ezagutzea, jendeak ikustea justo kontrakoa nahi duzu, desapercibido pasatzea, beldur handia duzu, laguna galtzeko, familia galtzeko, zergatikan, uste duzu beraiek maite zaituztela, egiten duzun gauzagatik, nahi duzu ikusia izan, eta gero konturatzen zara eta ikasten duzu, benetan maite zaituztela bai zure gurasoek, bai lagunek, zaren pertsonagatik eta ez kirolari profesionala izateagatik edo titula lortzeagatik edo lortzeagatik daukazun hori lortzeagatik, baizik eta pertsona bezala beraiekin nor zarenagatik. Baina orduan egiten dituzu hori galtzeko beldurrez gauza asko, beraiei, egingo, ez da zenuke beldur hori egingo zenituzkenak, mundu guztiei laguntzea eta ez dakit zer egitea, eta besteari hau eta ez dakit, eta gero jasotzen dituzu askotan decepzioak. Hau kirolari dagokionez, baina orain denak kirolaria beti diot, nahiz eta zuek hor profesional bat ikusi kirolean jokatzen, ez da Partidua jokatzea eta etxera noa, edo ez da 2 orduko entrenamendu egin eta etxera noa. Kirolaria konstantemente dago pentsatzen, jo, ba, nola hobetu dezaket nere elikadura, nola lortu ditzaket emaitza horiek, eta guzti horrek ematen dizuna da, ez kirola bakarrik afektatzea, baizik eta eguneroko bizitzan afektatzea. Eta niri afektatu zidan, ba, bilakatu nintzen Asier bat askoz ere tristeagoa, askoz ere apatikoagoa, askoz ere reflexiboagoa, dena pentsatzen nuen orduan, lehen nintzena askoz ere presenteagoa, askoz ere autentikoagoa, galdu nuen autentizitatea, ez? Jarri nituen maskarak bezala, zergatik konbertsazioetan ere bai, neuen konbertsazioetik kanpo egongo banintza bezala, ez? Pentsatuz, jo, zer esango dute hau esaten badut, edo nik hau esango nuke, baina ez dut esango zergatik igual barre egingo naute, edo autoestima guztia galtzen duzu, baina zuk uste duzulako autoestima, autobalorazioa dagoela segun eta zure emaitzak, bai? Eta horrek guztiak ematen dizu, ba, bueno, esan dudan bezala, sufritzea ez kirolean bakarrik, baizik eta eguneroko bizitzan ere efektu handi bat edukitzea. Beldur zarelako besteek zer pentsatuko nitaz, zer esango dute, akats egitea beldur handia diozu besteei, zure buruari, eta gero beraien hitzek ere mina handia egiten dizute, ez? Nahiz eta beraien hitzak, ba, bueno, animozkoak izan, edo azkeneko partiduan ez nizun ondo ikusi, baina aurrera zoaz lo que sea, edo beste zerbait sartzen badizute oso vulnerable zaudenez, mina handia egiten dizu, eta orduan ematen dizu baita ere errabia suposatzera eta harreman horiek txartzera, bai? Bilakatzen zarelako, ba, besteek zer esangoarekin, ba, beldur, min egiten dizutelako besteen hitzek, eta beti diot, besteen hitzek nire ustez ez digute min egiten, baizik eta gure ispilu egiten digute zerbait ikasteko daukagulako. Tesitura horretan, ba, beste batzuk alkoholera edo parrandara botatzen duten bezala, nik, nere plazerrak edo nere dopamina beharrak, bai, zergatik gogoratu, dopamina da plazerra, eta serotonina da, ba, bueno, barren lasaitasuna edo zoriontasuna ematen diguna. Nik atrakoiak jotzen nituen janarekiko, nik janarekin ematen nituen ere atrakoiak, noizik eta behin parranda beharrak ere bai, baina, bueno, ez nintzen ez tabakora ez jotzen alkoholea normalean, ez parranda bain, baina modu natural batean, baina bai janarekin bai izaten nituela hor atrakoi horiek, eta gero ematen zidan horrek da, oraindik eta kulpabilitate sentsazio handiagoa, bai. Honek guztiarekin tesitura horretan beti diot, nahiz eta zure buruak, egoak, nereak, nahi, esaten zudian, jo, Asier, jarraitu, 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 sufritzen jarraitu, eusten, ametsari, ez dakit zer, zergatik zuk pelota gabe ezin zara zoriontsu izan, 4 urtetikan hor hil da nere pasioa, nere familia guztia, nere ametsa, nere pelota, sufritzen bazaude bizitzak bere lekuan jartzen dizu eta seinaleak ematen jarraitzen dizu. Sufritzen bazaude ez da bidea, bai? Baina Asierrek egotikamente obsesionatzen garenean, itsutzen garenean, jarraitzen dugu, eta iritsi zen gaur egun esaten duena, zorionez, ez zidaten renovatu eta etxera bidali zidaten. Garai hartan niretzako izan zen ikaragarrizko frakasoa. Beti diot, gogoan dut, sentitzen nintzen nere burua frakasatu bat bezala, esaten nuen, frakasatu bat naiz, nere buruari esaten nion, frakasatu bat naiz. Eta, hau esplikatzea zaila da, momentu horretan zer bizi nuen, baina bai sentitu nuela ondoa jo nuela momentu hartan, eta bai sentitu nuela barruan zerbait etengo balitzaidake bezala, bai? Nik ez naiz inoiz guraso izan, ez dakit zer den seme bat galtzea, ez dakit, horrelako bat zer den, baina konturatu zaitez zuek zerbait asko, asko, asko maitatzen duzuenean, seme bat kasu honetan, edo harreman bat, edo zerbait asko eta hori galtzen duzunean, ostras, horrek, suposatzen duen mina, bai? Ba, bueno, nere kasu honetan zen, ba, hoxe, zerbait, eten zitzaidala bezala sentitu nuen garai hartan. Eta inflexio puntu handi bat izan zen niretzako, zergatikan, bueno, ekonomikoki ere bai, ez nengoen momenturik onenean, hipoteka handi batean sartuta nengoen, Euriborra goraka zijoan, nire, eta, bueno, geratu nintzen paroan, ez? Geratu nintzen pelotarik gabe, parorik gabe, osea, paroan, eta momentu horretan, ba, denak esaten dizutena, nik, irakaskuntzarako ikasketak egin nituen, IBEF ikasi nuen, gero kapa atera nuen, irakaskuntzara bideratzen nuen nere bizitza, uste nuen kirolari bezala profesional urte gehiago egon nintzela, eta gero irakasle bezala sartzeko asmoak ziren, eta bueno, gurasoak eta lagundu nahi horretan beti esaten zuten, bueno, Asier, ba, bidali orain curriculumak eta nonbaiten hartuko zaituzte, eta aterako zara aurrera zu ere bai, baina ez dakit zergatik hor barruan, sentitzen nuen, ba, nik sufritu nuen guzti horrek eta jendeak esatea, jo, ba, profesionala baldin bada zoriontsu izango da, edo lo que sea, eta barruan sufritu nuen guzti horrek zerbaitetarako balio behar zuela eta norbaiti laguntzeko balio behar izan zuela nere esperientzia hau, ez? Esaten nuen bestela, jo, sufritu dut hainbeste, eta orain zer, ba, bueno, irakasle bai, probatua nuen praktiketan, COVIDarengatik eta deitu zidaten praktiketan aritzeko, eta probatua nuen, eta gauza bat zen oso errez egiten nuena irakasle izatea hezkuntzan eta gustura, baina ez zidan betetzen. Ba, bueno, Ba, azkenen nere izateko modua ere bai, txikitatik baldin bazaude, kirolari profesional bezala, objektiboa jarriz eta zure burua bultzatuz eta beti nahi duzu progreso baten egon, eta nere burua ikustea orain, bueno, hau da egin behar duzuna, hau da zure ordutegia, eta ikusten nuen, ba, bueno, hasieran bai ez, baina aspertuko nintzela, bestela 10 urte, 20 urte, gauza besteak esandakoa egiten, eta gauza berdinak egiten, ez nuen ikusten, bai, ez nintzen hor ikusten, eta orduan egin nion kasu gehiago barruan sentitzen nuen ahots horri esaten zidana, ez, hemendik atera behar duk, eta hau norbaiti laguntzeko balio behar izan behar dik, ik sufritu duken hau. Eta orduan, ba, bueno, gurasoei pixka bat aurka eginda, pixka baina gehiago, independizatu egin nintzen, eta hasi nintzen Madrileko coaching eskola batean, zertifikatua ateratzen coach profesional bezala lan egin ahal izateko. Nere amak 6 hilabete eman zizkidan, zergatik, bueno, nere egoera oso zaila zen momentu hortan, esan duzun bezala nere paroak, ia hipoteka ezartzen zidan, eta orduan egin behar izan nuena da, nituen ahorroak bota behar izan nituen hipoteka jaisteko, zergatik bestela Euriborrarekin kasi paroaren pareko geratzen zitzaidan, eta orduan ahorratu nuena izan zen ikaskuntzan eskola hortara, sartzeko eta kurso hori egin ahal izateko. Eta hortik aurrera hasi nintzen goizeko 5etan jaikitzen nintzen, egunero eta nerea zen ikasi, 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 eta gero praktikan, praktikan, praktikan jarri, ez? Hor eskolan zorionez bazegoen bolsa bat non jendea laguntza behar zuena, eta nik praktika, praktika, praktika egunero pasatzen nuen orduak eta orduak eta orduak, eta obsesionatu nintzen hortara, bai? Coach bezala lanen egitera. Nere gogoan dut, nere lehenengo 30 euroak nere arrebak eman zizkidan, ba, bueno, berari asko, bere ustez berari asko lagundu niolako. Eta hortik hasi nintzen pixkat coachingaren munduan, ez? Gero ja, bueno, hasi zitzaizkidan kirolariak etortzen, jendea, eta azkenean beti diot, zuk, emaitzak ematen bai dizkiozu jendeari, del boca a boca jendea iristen da. Bai, askotan, zer egin behar dut, edo ja ez dakit zer gehiago egin, ez, lasai egon, jarraitzen baduzu emaitza onak izaten, izan zu okindegia baldin bazara, okina baldin bazara, ogi ona egiten baduzu, lasai egon zure okindegia negozio ondo joango dela. Edo masajista baldin bazara, masajista berezi egiten bazara, ona egiten bazara, lasai egon zuk bizitza aterako duzula. Baina orduan zer behar dugu? Behar duguna da pazientzia eta pazientzia eta gustora egitea lana. Zergatik niretzako gaur egun hau egitea adibidez igandea da, eta ez da lana niretzako, bai? Eta edo gaur goizean saioa izan dut formakuntzan nerekin daudenen, eta igandea da, baina ez da lana, nik gustoz egiten dut Eta zuretzako zerbait gustora egiten duzunean, bai, ez zaizu lana bilakatzen da, orduan hor ona, berezia bilakatzen zara, eta gero merkatuak ematen dizu, ba, bueno, horren rekonpensa bat, ez? Ba, gai zarelako, beste bat, gai ez den problema horiek soluzionatzeko, bai? Eta orduan, nik uste, ba, horregatik izaten ari naizen exitua gaur egun. Gaur egun, hori nondik iristen zaizu? Ba, hortik hori iristen zaizu, batetikan zure barruko beldurrei aurre egiten duzunean, eta zerbait segurua edo materiala begiratu beharrean, begiratzen duzunean zure ongizateari, zergatik zenbat aldiz entzuten dugu. Ez, ez zazu karrera hori egin zergatik horrek ez dauka salidarik. Ez, lasai egon, zuk zerbait gustatzen zaizuna behin eta berriro egiten baduzu, ona bilakatuko zara eta horrek izango du salida. Baina erakusten digute beti jarraitzea, bizitza seguru bat edukitzea, bizitza, esango dugu, ekonomikoki ondo moderatua dagoena, lo que sea, eta orduan atera egin zazu ez gustuko duzuna, baizik eta salida duena. Eta hori da lehenengo akatsa, bai? Zergatik bizitza segurua ez daukazu inoiz kanpoan, daukazu barruan, zure konfidantzitatea zeure buruarengan, zergatik zure igual biharko egunean lanpostu hori bukatuko zaizu, eta etxera bidaliko dizute. Baina zuk nola hartuko duzu hori? Hartuko duzu esanez, ai, eta orain zer egingo dut paroan eta nola noa, edo hartuko duzu, ba, zure bueno, bukatu bat bada potentziatzeko esateko. Orain lanpostu bila baten bila, hobe baten bila noa. Nere buruan konfidantza dudalako, balio dudalako, eta hau egiten hasiko naiz, eta hasiko naiz egiten zerbait gustatzen zaidana. Orduan, ez da hainbeste zer gertatzen zaigun bizitzan, baizik eta gertatu zaigun horrekiko ze perspektiba emateko garen, gai garen, ze interpretazio egiteko gai garen, lanetik bota naute, ze interpretazio egiteko gai naiz, zer sentitzen dudala niretzako, putada handi bat, gauza txar bat, da niretzako aukera berri bat, bai? Orduan, konturatzen zara gauzak gertatzen direla, neutroak direla, eta gero gaitasuna daukagula guk emateko perspektiba bat, eta perspektiba horrekin hasteko etorkizun bat visualizatzen, ona edo txarra. Eta segun eta zer gauden visualizatzen ona edo txarra, hori da apurka apurka sortzen goazena. Nik gaur egun, azkeneko 3 urte hauetan, esan dezaket aske bizi naizela, oso aske, baina ez da askatasuna ere bai, joder, ba, diru dexente irabazten duelako eta nahi duena egitea daukadalako, ez da askatasuna, nahi duzuna, nahi duzun momentuan egitea. Ez, askatasuna da zure buruarekiko kontrola edukitzea, bai? Zer da kontrola edukitzea? Joder, ba, gauzak, Nahi izatea eta nahi horrek zuri on bat egitea, adibidez. Ez izatea, ez gaur nago orain hemen igandea eta ezin dut lanik egin, igandea delako, adibidez, eta ez, askea naiz, nik nahietik nahi badut egin egiten dut, eta orain gero afaltzera noa lagunekin. Eta gero bihar goizean jai hartu nahi badut, jai hartzen dut. Eta nere egoa buruak, ez, baina lan egin behar duzu, produzitu behar duzu, ez, jakitea zure buruari ezezkoa esaten. Edo ez bihar goizean, goizeko 10etan oraindikan egotea ohean jaiki ezin da. Ez, eske hori da, askatasuna da zuk zure burua kontrolatzen, ez, nik goizeko bihar normalean beti bezala, seirak aldea jaiki, nere kafetxoa hartu, eta gogoa edukitzea zertarako, eguna hasteko, kirola egitera joateko, kirol pixka bat egin, gosaldu lasai, eta eguna hasteko. Bai, orduan, askatasuna ez daukagu inoiz lanpostu batek emanda, ez, askatasuna daukazu zure barnean, zu zarenean, zure buruak dituen desioak egotikoak izan edo ez egotikoak kontrolatzeko. Hau da, askea zara, edo dependiente zara tabakoarekiko, ez zara gai tabakoa uzteko, askea zara janarekiko, edo ikusten duzu postre bat, edo jaten duzu eta gero gaizki sentitzen zara. Orduan, askatasuna nire ustez hor dago. Eta gero lasaitasuna, gaur egun oso lasai bizi naiz, batetikan zer, ba, lehen nuelako dependentzia handia bestek zer pentsatuko eta zer esango, eta gaur egun bizi naizelako, nik badakidalako nola bizi naizen, zein kontzientzia lasai dudan egiten dudan gauza bakoitza egiten dudalako nahi on batetik, eta orduan besteen iritziak ez didate afektatzen. Eta zerbaitek afektatzen badit, ikusten haste, joku bat bezala hartzen dut, ez inoiz berari kulpa botatzeko, ez baizik eta ikusteko zer daukadan nik ikasi beharra. Zergatik hau beti diotsut, eta bezero guztiekin ikusten dudana da, eta nik ere bai, zerbaitek mina ematen badizue, bestek esandako zerbaitek da, zerbait daukazuelako zuen barnean ez dakizuena, eta zuek egiten duzuena inkontzienteki, edo zerbait ikusi nahi ez duzuena, edo beldurra ematen dizuena ikustea, baina benetan badaukazuela. Orain ez didazu ulertuko adibidez hemen, baina dena ispilu da. Hau da, zuk zure besteekiko botatzen duzun juizioak, opinioak, zure ispilu dira. Zuk ikusten duzu adibidez kirolari bat ez dakit zer gestu egiten, eta zuretzako izango da txulo bat, bai? Eta bestearentzako izango da, uf, admirazioko motibo. Eta kirolariak gauza berdina egin du, gesto berdina egin du, edo hitz berdinak esan ditu. Orduan da, interpretatzailea aldatzen dena, eta interpretatzaileak zer ari interpretatzen? Segun eta zuri iraganean zer esan dizuten. Esan dizute hori dagoela ondo egitea, hori dagoela gaizki egitea. Horren arabera zuk botatzen duzu juizioa. Orduan, ari zara gehiago hitz egiten zure iraganaz eta ez kirolari horretaz, bai? Eta nola munduan gauden, 7.000 milioi pertsona eta ez dauden bi iragan berdin, ba dena zuk ikusten duzuna ez da egia absolutu bat, ez nerea ez inorrena, da zure iraganaren ondorio bat. Eta esaten dizudan bezala, gaur egun 3 urte eta gero, ba, bueno, zer, orain azaldu nahi dizuedana da nola lortu dudan, jo, ba, egoera hortan bizitzea, ez? Sufrimendu hortan bizitzea, eta gaur egun bizitzea, ba, askoz ere askeago, askoz ere lasaiago, eta gogoz, batez ere diodana gogoa, ez? Gogoa, goizetan jaiki eta kirola egiteko, nere osasuna zaintzeko, pasioz egiteko egiten dudan lana, zaintzeko nere bezeroak bereekin egoteko egunero, eta guzti horrek ematen didan gogoa lan honetan jarraitzeko, bai. Eta gero horren rekonpensa bezala etortzen dena da baita ere egoera ekonomiko hobetzen dizula, dirua. Nik gaur egun, irakasle batek urtean irabazten duena hilabetean irabazten dut praktikoki, edo bai, eta gehiago. Baina esan dudana da, ez da konturatzen bagara hori bilatzen dugunean da justamente gutxiago sortzen zaizuna. Nik bilatu izan banuen orain dela 3 urte bizitza lasai bat eta seguru bat, ba, irakasle izango nintzen. Eta gaur egun, beste bizitza modu bat dut, eta beti diot, diruak ez dizu bizitza hobeagoa edo txarragoa emango. Ez dago kanpoan. Gogoratu nik kirolari profesionala nintzen, eta hasieran oso zoriontsu nintzen, eta gero frustratuta nengoen. Orduan, nik, edo nire aita taxista da, eta nire aita, nik zoriontsu ikusten dut bere bizitzan. Orduan, ez dago zenbat irabazten duzun, zoriontasuna, ez dizu hork ematen. Gainera esango nuke, orduan eta gehiago irabazi, orduan eta arima edo almaz hobea izan behar zarela, bestela diruak destruitzen zaitu. Bai, izan behar zara, uste dut orduan eta pertsona hobeagoa, orduan eta nahi gehiago izan behar duzu besteak laguntzeko, zergatik bestela etortzen zaizkizun, bueno, aukerak, ez dituzun aukerak, diru gutxiekin eta diru askorekin dituzun aukerek, ba, bueno, galbidera eramaten zaituzte. Aurrera jarraitu aurretikan, zer esan nahi dizuet, lehenik eta behin, ni ez naizela inondik inora, ez pertsona berezi bat, ez inor baino gehiago, ez inor baino gutxiago, denok egin dezakegula aldaketa bizitza honetan, eta aldaketa lehenik eta behin egin behar dena da barrura begiratu, bai? Esan duzun bezala, zoriontasuna ez dizu inoiz kanpoko ezerk emango, hori da oso ondo ikasi duena kirolarien bitartez, ametsa infernu bilakatu zitzaidan, edo gaur egun nerekin dabiltzan kirolari profesionalak, futbolistak eta bar, milioiak dituzte, Familia dute, lagunak dituzte eta askotan barruan daude egunero etxean sufritzen, esanez, hau utzi nahi dut, edo entrenatzaileak ez nau jartzen, edo beste publikoa prentsak hau esan dutan izorratuta nago. Orduan ez da inoiz kanpokoa da, zuk zenbateko gaitasuna duzun, zuk zure bizitza egoera hori ondo kudeatzeko, bai? Zuk gogoratu, pentsamendu bakoitza generatzen digu guri emozio bat, bai? Nik ondo pentsatzen ikasten dudanean, ondo sentitzen naiz, eta niretzako bizitza kalitatezko bizitza bada ondo sentitzen dena. Ez kanpotik ondo ikusten dena, kirolaria da, ez dakit zer da, irakaslea da, edo okindegia da, okina da, berdin zait. Ez, barruan zeinen ondo sentitzen da. Eta gainera ez dago kasualitaterik, beti esaten dudana, gaizki dabilena, izan lanean, izan harremanetan, errabia botaz eta dakit zer, osasun aldetik ere gaizki egoten da normalean. Eta en cambio, zoriontsu dena, berdin da zenbat irabazten ari den, ze lanpostu duen, alai ikusten duzuna, lasai bizi dena, da barruan berak, ondo interpretatzen duelako errealitatea. Batzuek modu automatikoan, inkontzientemente ondo interpretatzen dute. Besteek modu, hartu dituzten patroiengatik edo iraganen dituzten heridengatik gaizki interpretatzen dute eta bizitza txar bat daramakite. Baina denok daukagu aukera berdina ondo pentsatzen ikasteko, gure buruaren kontrola hartzeko ikasteko, gure emozioak kudeatzen ikasteko. Denok, ez duzu pertsona berezi bat behar. Behar duzun bakarra da ateratzea biktimismo egoera horretatik, bai? Eta esaten ditut ni egon nintzelako, ni kirolari nintzenen uste nuen ni nintzela suerte txarra zuena, ni nintzela beti lesionatzen zena, ni nintzela pareja txarrena jartzen zidatena, edo neri jarritako pareja justu egun horretan ez zuela, suerte onik, egun ona izaten, eta orduan ni nintzela biktima eta ni nintzela sufritzen zuena. Orduan, konturatu zaitezte, sufrimendua dela berdin biktimismoa, dela nire eskerosoak, eske ezin dut, edo siperosoak. Si, pero, tu, eske si, pero, bale, baina ez zara konturatzen zu ari zarela zure egoera esaten txarra dela, baina ari zara arrazoiak bilatzen kanpoan errudungatik, zu arrazoitzeko hor zaudela beran eta gaizki zaudela. Zu zer hori ari zara zeure buruareko bilatzen, arrazoiak ni hemen gaizki egoteko eta gaizki egoten jarraitzeko, eta hori konpartitzen duzunean besteekin, lagun oso ona atrebituko zaizu esatea, ei, hori ez da horrela, aldatu zu eta aldatuko dira emaitzak. Normalen esango dizutena da arrazoi duzula, eta gaixoa, eta bar, eta orduan goaz gu ekosistema hori sortzen, eta ni ari naiz sufritzen ari dena. Baina gero nire laguna, edo, bueno, laguna joango da, eta bere bizitza jarraituko du, eta bestea bere bizitzan. Eta ni ekosistema hori sortuta, esaten naiz, ni naizela biktima, eske dala nire gurasoek erakutsi zidatelako hau, eske dala nire exak egin zidalako hura, eske, bai, bai, nire bizitza da hemen eta orain. Bai, oso ondo dago iragana jakitea eta oso ondo dago lanketa hori egitea iraganekoa eta zergatia ulertzea, bai, zergatia, baina emaiozu zertarako bat gertatu zitzaizunari. Ez badiogu zertarako bat ematen, esaten dugu, ez, ezertarako, sufritzeko, ba ez dugu ezer ikasi eta jarraitzen dugu sufritzen. Nik esaten dizuna, niretzako izan zen herida handi bat, frakaso handi bat, pelotari gabe geratzea. Eta izan da gaur egun daukaten oparirik handiena, zertarako izan da, ikasteko, responsabilizatzeko, inoiz ez nintzela biktiman eroriko. Gertatzen den guztiari neutroa dela eta gai izango naizela modu positiboan ikusteko, nere emozioa kudeatzeko, nere pentsamendua nik kontrolatzeko, nere burua eta ez al revés. Eta horrekin zer lortzen dut? Horrekin lortzen duena da nire etorkizunaren sortzaile bat izatea. Nik hautatzea zer sortu nahi dudan. Gogoan izan, nik gaur egun dudan bizitza da nik iraganean hartu nituen erabakien ondorio bat. Nik orain dela 3 urtea erabaki izan banuen, beldurretik jokatu, bizitza seguru bat nahi izan eta irakasle izan, irakasle izango nintzen gaur egun, eta ez nintzen hau dena ez nuen sortuko, gaur hemen ez nintzen hemen egongo. Orduan, iraganean hartu ditugun erabakiak sortzen digute zera bat, orainaldi bat, eta orainaldi hori etorkizun bat. Bale, erabaki hori zeren arabera dago? Emozioen arabera. Ni orduan, sentitzen baduzu zuk lana uzteko beldurra, ez duzu lana utziko edo senar hori, edo bikote harreman hori, mina egiten dizuna uzteko beldurra, ez duzu utziko eta jarraitzen duzu sufritzen, eta hor jarraitzen dugu. Eta gero, eske bai, eske gobernua, eske da nere emaztea ez nautela zaintzen, edo nere, ez, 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 dena barruan gertatzen zaigu. Nik ikusten dudanen nere lagunak joaten direla, eguerdiko ordu bitan sartu, eta gaueko hamarterdik arte lanera, fabrikara, eta esaten dut, nolako horrelako sufrimendua, ordu bit, gero iristen zara hamarterditan, hamaiketan etxea afaldu behar duzu, digestio egin gabe ohera joan behar zara, jeki, 8 ordu goizean jaikiko zara duzun bezala, bederatziak gosaldu ez dakit zer, eta 3 ordutxo dituzu eguneroko lanak egiteko, familia duzu, familia zaintzeko, kirola egin nahi duzu, kirola pixka bat egiteko, eta hasi behar zara bazkaltzen, berriro lanera joateko. Eta dena da, sartu dizkiguten sinismenengatik, ez daukagula, eta esaten duzu, jo, Asier, baina Goazen bak beste zerbait bilatzea, ez? Ez horrek sufriarazte bau, eta da, ez, eske ez dut, ez daukat, ni nola joango naiz, ba, ez daukat da estudiorik. Eta dira denak sinismenak, sinistuarazi dizute, ez bakazu ikasketarik, ez duzula balio, ez duzula aukerarik merkatuan, ez duzula, barkatu, zenbat jende dago diru asko irabazi duen eta ez duen estudiorik? Edo, uste duzu, sinisten duzute lan gogorraren bitartez edo estudioak eduki behar dela diru asko irabazteko, ez da horrela. Minerietan zenbat Ferrari ikusten dira, eta horiek bai egiten dute lana gogor, edo taxistak, edo, eta unibertsitateko irakasleak horiek estudio asko dituzte, baina ez hor ere ez daude Ferrariak, hor ere ez dago diru, orduan, da gehiago zuk autoestima izatea eta autobalorea izatea eta gustuko duzun horretan espezializatzea berezi bilakatzeko. Baina ez gara permititzen, ez daukagulako, ditugulako beldurrak. Dena dira beldurrak, beldurrak erabakiak hartzera benetan guri ongia bat egingo egingo digutena. Harremanetan berdina ikusten dut. Situazio harremanetan, ez, eske, ez dit aguantatzen, baina eske ni orain, banantze banaiz, zer egin behar dut? Nork aurkituko du? Eta orduan, ari gara gu esaten daukadana dala oso txarra, baina eske si, pero eta hor sufritzen, sufritzen, sufritzen. Konturatu zaitez, edo kanpoko errealitatea aldatzen dugu, hau da, lana uzten dugu, bikotea uzten dugu, erabaki batzuk hartzen ditugu, eta horretarako behar da barneko lanketa bat, edo hasten gara kanpoko horretan beste interpretatzaile batzuk izaten. Baina sufrimendua dago onarpen faltan, azeptazio, ez dagoenen azeptazio bat. Orduan, edo ni aldatzen naiz barrutik, eta hasten naiz egoera berdina beste modu batera bizitzen, egiten duena kirolari profesional gehienekin, edo kirolariekin, hau da, ez zazu kirola utzi, zergatik benetan hori da gustatzen zaizuna, baina gaur egun ez zara ondo interpretatzen ari, ari zara errua kanpoan jartzen, entrenatzailean, bestean, lo que sea, eta hori ari zaitu sufritzen. Goazen interpretazio hori aldatzea, eta zu jarraituko duzu kirolean gustatzen zaizun hortan disfrutatzen, de acuerdo? Baina beste kasu batzuetan, eta nik hemen ez dut inoiz nik erabakirik hartzen, bakarrik egiten zaituztet espejeatu, eta barruan, barruko ahotsak ateratzen zaizue. Eta esaten duzue, ostras, uste duzu Asier, aldatu beharko nukeela lan ez? Nik ez dizut esan ezer. Baina zuri atera baldin bazaizu hori barrutik, uste dut hori dela bidea. Bai, orduan, zer esan nahi dut? Niretzako prozesu honetan aldaketa hau egin ahal izateko, bizia aldatzeko, bizi hobeago bat sortzeko, hasteko zure emozioa kontrolatzen, zergatik gogoratu esaten nizuna, nik nere emozioa kontrolatzen baditut, nere erabakia kontrolatzen dut. Eta nere erabaki horiek ari zaizkit bizitza bat sortzen. Orduan, nik egiten dudan bezala, hemen eta orainetikan bisualizazioen bitartez joaten naiz etorkizun batera. Ze etorkizun bizi nahi dut, hau nahi dut. Bale, hori bizi ahal izateko ze ekintza egin behar ditut, ze hartu behar dut, zer egin behar dut, ze 24 ordu ditut. Egiten duen ekintzak edo gerturatzen naute bide hortara, edo gerturatzen naute bide hartara. Ados, zer ekintza egingo ditut horre iristeko? Hau, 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 ados. Eta gero, hartzen duzu etorkizun hori, eta egiten dudana da, pasa iragana izan balitz bezala. Zergatikan, ni esaten ari nintzen bitartean, hau egin nahi dut, hau egin behar dut, o lo que sea, jartzen ari naiz ni, orain 7:30 diren bezalaxe, etorkizun batean egingo dudala. Ah, noizbait egin nahi dut, egin behar dut, eta orduan ni ari naiz posponitzen, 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 eta ez dago aldaketarik. Aldaketa etortzeko behar dut ja egin aldaketa. Eta aldaketa ja egiteko seguru eta konfidantzaz, noiz egiten dugu? Ja gertatu izan balitz bezala. Orduan, gaitasun hori hartzen duzunean zure burua kontrolatzeko eta iragana bat izan balitz bezala, hasten zara zuk konportamentu batzuk hartzen. Bai, nik, gaur adibidez esaten dizuena, eta horrela hautsi ditut sinismenak milaka, bon, milaka ez, baina ehunka bai. Komunikatzen ari naiz, niri gaur egun komunikatzeko gaitasun hau, o komunikatzeko gai naiz, nere buruan reprogramatu naizelako, komunikatzaile handi bat naiz. Zergatik iraganean nik komunikatzeak lotxa ematen zidan, beldurra, lotxa da beldurra eta zergatik zuen lotxa? Asierren pentsamenduak zirelako, joder, trabatuko haiz, erdi tartamudua haiz, ta, ta, ez ditek ulertuko, parra egingo ditek, erderaz ez dakit ez dakit hitz egiten, ez ditek ulertuko, eta guzti horrek ematen zidana zen ez komunikatzera. Orduan, lehenik eta behin barruko lanketa bat egiten da, gero aldatzeko zu, eta kanpoan emaitzak aldatzeko. Eta hau da ikusten dudan akatsik handiena, adibidez, gorputza aldatu nahi duten pertsonekin, osasuntsuago ikusten nahi dutenekin. Etortzen zaizkit eta, lehen, gaur egun ez dut egiten, baina, Asier, jo, dieta eta entrenamentua jarri dazu. Baina zuk ez baduzu aldatzen zure pentsamendua, zure sinismena, zuk jarraitzen baduzu sinisten, zarela pertsona bat gizena, edo jarraitzen baduzu sinisten, ez zarela kirolaria, edo jana dela, plazerra, dala zoriontasuna zuretzako. Zuk egiten baduzu esfortzu handiarekin, venga, entrenatzera joan behar dut, hau egin behar dut, esfortzu, esfortzu, esfortzua, noiz arte uste duzu aguantatuko duzula esfortzatzen bizitza honetan? Nekatuko zara. Orduan, Zu esfortzu handiarekin jaisten badituzu, jaitsi nahi dituzun 50 kiloak, nola esfortzu handia izango duzu, ba, iritsi naiz. Eta ja, orduan, etorriko zaizkizu pentsamendu berdinak. Bueno, nik ez daukat fuerza de voluntad handirik, orduan gaur, ba, kirola ez zait gustatzen, ez dut egingo. Eta ez duzu egiten. Eta ba, jana da plazera, eh? Ba, eta ja gaina lortu dudaren, ba, gaur pixka bat bai. Eta pixkanaka, pixkanaka, pixkanaka hasten duzu berriro lehengo kilo berdinak. Eta gero esaten duzu, joder, hainbeste sufritu dut eta orain kilo berdinetan nago. Eta orduan kulpabilitate sentsazioagatik normalan kilo gehiago. Orduan, zure bizitzako emaitza guztiak dira zure autokontzeptuaren araberakoak, zure sinismenen araberakoak zertan sinisten duzun. Orduan, ez baduzu sinisten aurrez fuerza de voluntad badaukazula, pertsona responsable eta osasungarri bat zarela. Guzti hori ez baduzu lanketa egiten barruan, eta orduan, lanketa horrek zer ematen dit? 10 kilo jaisten naizenean, ni ez noala helburu bategatik, baizik eta bidean disfrutatu dudalako, ondo sentitzen naizelako, eta orduan ez dut bidea utzi nahi eta horrek ematen dizkigu emaitzak, ematen diguna delako konstanteak izatera. Eta nik hau nola lortu dut adibidez? Jo, ba, esan dizuedana, ni adibidez beti osasunez ondo ibili naiz, baina atrakoi handia jotzen nituen, eta zergatik jotzen nituen atrakoiak? Egoten nintzelako igual 3 hilabete txapelketa bat prestatzen, eta orduan dieta guztia a rajatabla, jana, gramua pixatuta, hau nutrizionista honek hau esaten zidan, besteak hau esaten zidan, bale, denan kontuan hartu, medituta, eta claro, ez bazen helburua txapelketa hori irabaztea edo txapelketa hortan aurrera joatea, ez bazen helburua lortzen, Asierentzako egindako lan guztiak ez zuen ezer balio. Eta orduan zen dena, ba, pikutara botatzeko, eta orduan atrakoi bat, edo atrakoia jotzen nituen, eta horrek ematen zidana da, jo, energia gero eta gutxiago sentitzea, eta gero eta kulpabilitate sentsazio handiagoa. Dena nondik dator baita ere? Ba, nere kasuan emaitza bat nahi izatetik, jende asko ikusten dudan bezala, jo, ba, kiloa jaitsi nahi ditut. Oh, zertarako nahi duzu kiloa jaitsi? Bilatu zazu zure gorputza ondo sentitzea, energia sentitzea, gogoan, edukitzea gogoa mendira joateko, hau egiteko, aktibo egoteko, ez? Ez jendeak ikusteko muskulatua zaudela, zertarako nahi dut muskuloa? Orduan eta pisutsuago egoteko, eta gero molestiekin egoteko, eta gero, horrek behar dut deskantsu gehiago, behar dut jan gehiago, zertarako? Ez, ez, nik nahi duena da nere biologian, nere optimoa bilatzea, ni energiarekin egotea, mendira joateko, korrika joateko, edo indarra egiteko. Baina bilatzen duguna da kanpokoak ondo ikustea, eta ez dugu hainbeste bilatzen ondo sentitzea. Gogoan izan, bakoitza dugu gure biologia, ez eskatu tximu bati gorila bat izatea, eta ez eskatu, ez, bakoitzak bilatu zuen gorputzaren zuen maksimoa, zuen hoberena. Eta horrek ematen, nik adibidez gaur egun sentitzen naizena da, askoz ere inoiz baino energia gehiagorekin, eta hau horrela esan diot, kirolari profesionala nintzenen baino energia gehiagorekin egunerokotasunean, eta sentitzen naizena baita ere da, inongo ez molestiarik, ez minik, malgutasun handiagoarekin, korrika egiteko, dena egiteko. Eta orduan, esaten dudana, nola lortu dut hau? Hau lortu dudana da autoestima eta automaitasun propio batetik, non jaten du kirola mugimendua, mugimendua, ez du behar entrenamentua izan, mugimendua, entrenatu egin behar dute kirolari profesionalek, daudena hortik bizi direnak. Eta besteak ikusten duena gimnasioak entrenatzen, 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 ei, behar duzuna da mugimendua, ez da hainbeste, pisua altxatzea, ez da hainbeste, ez, eman natura baldin bada gainera askoz ere hobeto. Eta gero jaten duzuna, egin kontziente zer ari zaren sartzen zure buruan. Zergatik txikitatik neri bezala, sartu badizute jana, zerbait, ospakizunetan, buah, ospatzeko zerbait bezala, edo txintxo portatzen bazara, hau emango dizut, gero oparituko dizut Kinder bueno bat, edo jana opari bezala ibiltzen badugu. Guk uste dugu jana dela zerbait, egingo dituna zoriontsu, egingo dituna, irabazi behar, ez ez, jana bakarrik da zure gorputzari eman behar dizuna energia emateko. Eta elikagai horrek eduki baldin izan badu energia, hau da, bizirik egon baldin bada, emango dizu energia. Orain, baldin badauka kodigo de barras eta gizakiak sartu baldin badu hor eskua eta azukrea baldin baditu eta kontserbanteak eta zure, ez du nahi zure osasuna gizakiak. Gizakiak nahi duena bere poltsikoa betetzea. Orduan, nik gaur egun jaten ditudan dira beti alimentuak, zer alimentuak? Ingrediente bakarra dutenak. Ingrediente bakarra. Eta otorduro ez 5 baino gehiago, maksimo 5. Eta ikusiko duzu hori aldaketa hori bakarrik eginda nola askoz ere hobeto sentituko zaren. Eta jan zazu energia bizia eduki dutenak, arraia, haragia, arrautzak, barazkiak, gauza naturalak, bai? Eta hemen bertakoak baldin badira askoz ere hobeto. Eta ikusiko duzu ez daukazula inongo dietarik edo jarraitu beharrik, ez dela hainbesteko disiplinarik behar zu askoz ere hobeto sentitzen hasteko. Bigarrenik, niretzako basea, pertsona bat ondo hori da lehenengo pausoa egin behar duguna, ondo sentitu gu, gure burua maitatu, kirola pixka baten bitartez, alimentu Honen bitartez. Eta ja ondo sentitzen hasten garenean, askoz ere errezago zaigu harreman onak sortzea, besteekin ondo harremantzea. Zergatik ni baldin banago triste, edo baldin banago haserre, edo baldin banago beldurrez, ez naiz harremanduko modu natural batean. Aldiz, ni sentitzen banaiz gustora, pozik, energiarekin, nire harremanak askoz ere errezagoa da onak izatea. Bai, eta honetarako behar duguna batetikan da zure harremanak eta emozioak kudeatzen jakitea. Jakin ezazue ditugula milaka eta milioika emozio. Segun eta ze konexio neuronala egiten dugun, gure sistema parasinpatiko edo sinpatiko aktibatzen dugu eta horrek deitzen diogu emozio, bai? Hemen asko sakondu daiteke, baina gaurkoan ez da helburua. Esan nahi dizudana da, esan dizuen bezala, zerbait kritikatzen baduzue, dela zerbait ikastekoa. Nik kritikatzen nuen adibidez, Cristiano Ronaldo kritikatzen nuen. Eta zergatik, beti esaten nuen, ze arroa den, ze, eta zergatik zen, ba nik asko nuelako autoestima eta autokonfiantza falta handiagoa. Baina zer ari nintzen esaten ni, ze egoista den pertsona hori, ze arroa den. Eta ni barruan zer esaten nuen? Joder, ni eskerrak ez naizena horrela, ni pertsona zer naiz, hobea naiz. Ah, osea, pertsona hobea naiz, ados, umilagoa izateagatik, bai. Eta ezkutuan joateagatik eta maskara jartzeagatik eta ez ausartzeagatik, pentsatzen duzuna esatea hobea zara orduan. Bai, bai, hobea, ni umila naiz, ni ez joango horrelatxu. Ah, hobea zara. Orduan, nor ari da noren gainetik jartzen? Ni uste duzu pertsona bat umila edo gizartean ikusi delako hori ekintza horiek umila dira, bestea baino hobea zarela. Ez, ez, ezerk ez dizu hobea edo txarrago egiten, pertsona guztiak berdinak gara. Bai, orduan, kritikatzen dugun guzti horrek zerbait erakutsi du, edo gaur bertan goizean izan dudan, saio batean, eske ez dut aguantatzen gezurra esaten dida pertsona. Eske gezurretan ari zait, eta badakit gezurretan ari dela, eta ez dakit zer. Eta joten zara sakontzen, eta zuk, bai, eta, bo, nora, gezurra esan diot gaur senarrari, plan hau egin nahi nuen, eta beldur nintzen esaten banion egia, ez esango zidan igual ez ez, eta orduan gezurra esan diot. Zuk nola, zuk gezurra esan duzun, eta zuri gezurra esateak gaizki sentiarazten dizun, orain ikusten duzunean beste bat gezurra esaten, zuri gaizki sentiarazten dizu. Baina lasai egon, zu barruan ez duzunez inoiz, inoiz, inoiz gezurrik esaten, eta kongruente bilakatzen zarenean barruan, zure balore eta baloreekin bat egiten duzunean eta egiaz hitz egiten duzunean beti, lasai egon, zuri ez dizula etorriko pentsamendu ere hori gezurretan ari dela. Etortzen bat zaizu esango duzu, arazoa bera du, sufritzen bera ari da, ez ni. Así que dena barrutik aldatzen da. Beste gauza bat aldatu behar izan dudanik, nire duelu prozesua, bai? Duelua, niretzako herida hori izan zen, kirolari bezala amaitu izana, eta guzti horrek, prozesu bat behar izaten du. Baina esaten dudana, duelua beti da egoarena, hau da, egoak zituen espektatiba batzuk, Asierrek nahi zuen kirolean bizi urte gehiago, gero nahi zuen irakasle izan, eta hori amaitu denez, horrek behar du duelu bat, egoak behar du, bai? Gure maitasunak berez ez du behar duelorik. Baina hartzen duzunean eta hasten zarenean ikusten, bueno, hau dira galdu ditudan gauzak, baina eske honek nola egin dezaket hortik positibo, zer ateratzen dut? Eta joder, <laughs> ateratzen duzuna da, horri esker zer atera dut, nahi dudan bizia edukitzea. Ez daukat jeferik, ez daukat asteburuetan partidua jokatzea joan beharrik, nahi dudanean egiten dut lan, nahi ez dudanean ez, nahi dudan lekutik egin dezaket, nahi dudanen joan daiteke, oporretara, nahi dudanen bidaiatu dezaket, diruz, irabazten dut, askoz ere gehiago, profesionaletan pelotari nintzena baino askoz ere gehiago. Orduan, gauza asko atera ditut, supuestamente zerbait negatiboa zenetik. Bai, orduan, dena guk sortzen dugu segun eta zenbateko gaitasuna daukagu, bai. Eta hirugarrenik, ekonomikoa, beti diot, hau niretzako dirua ez da hain garrantzitsua. Niretzako garrantzitsua da gu jakitea osasunez ongi egoten, jakitea ze jan behar dugun, zer ez dugun jan behar, eta oraindik baldin bazaude pentsatzen gosaldu egin behar duzula, gosaltzea dela garrantzitsuena, eta gainera zerealak eta avena direla ona, mesedez, ireki ditzagun begiak, bai, ni ez naiz esateko zuri zer gosaldu eta zer ez, baina hasi zaitez pixka kontziente egiten jaten duzun horrek zer nola sentiarazten dizun. Zergatik, avena hain baldin bada ona, eta hain balditz ona, avena eta zumo naranja, bazkaltzeko ere ona izango litzateke, ez? Eta afaltzeko ere bai, baina orduan ez. Eta bueno, hor atzean gauza asko daude, zerealen produzitzaile handiena Ameriketako Estatu Batuak dira, abenaren produzitzaile handiena Errusia da, bi potentzia mundialak. Orduan, goazen pixka kontzientzia hartzea, bai? Nola sentitzen zara zu gozaldutakoan? Nola sentitzen gara gosaldu gabe? Nola zein dira benetan neri ongi sentirazten duten elikagaiak? Zeintzuk dira neri tripa puztutzera ematen didatenak eta energia jaistera ematen didatenak? Pixka bat kontzientzia da, kontzientzia hartzeko behar duguna da. Distantzia eta lasaitasun bat hartu. Baina nola gauden korrika eta presaka gizarte honetan batetik bestera, eta ez daukagun denborarik, ez dugun denborarik hartzen hobeto esanda, lasaitzeko eta kontzientzia hartzeko, horxe gabiltza, sufrimenduan, gizarteak ikusten du sufritzen, baina sufrimendu horrek kontzientzia bat ez badu esnatzen eramaten ez du ezertarako balio. Aldiz, kontzientzia bat esnatzen denean, ba, bueno, zu kontziente egin eta aldatu ditzakezu. Bai, gauzak aldatu ditzakezu. Kontziente egiten zarenean, hau egiten badut ekintza hobea dela, hau eginda baino, jo, baina aldaketa hori hasi duzu barrean. Baina hortarako behar duzu, eta askotan beste pertsona batek laguntzen dizu asko espejeatzen eta kontzientzia hori hartzen galdera baten bitartez geratzen zarelako, bueno, reflexionatzen eta bar. Nik, arlo ekonomikoan diodan bezala, ez da hain garrantzitsua, niretzako garrantzitsuena da, osasunez ondo egotea, harremantzen ondo jakitea, maitasunezko bizitza bat edukitzea, baina, bueno, beti diot, ez dut behar, baina adibidez nahiago dut nere etxean, ba, nere etxeak piszina bat edukitzea, nere etxeak gimnasioa edukitzea, nahiago dut, ez dut behar, ez, zoriontzeko ez dut behar. Baina nahi horrek, bueno, ematen zaitu baita ere, ba, bueno, beste motivazio iturri puntu bat aurkitzea. Nik nere kasuan, esan dudan bezala, duela 3 urte, hipoteka nirea zen 700 eta pikokoa, nere paroa bederatzirehunekoa, egoten nintzen begira energia noiz zen merkeena lavadora jartzeko, egoten nintzen Excela egiten konpretan ez hainbeste gastatzeko, egoten nintzen, joaten nintzen nunbaitera eta begiratu beharran zer nahi nuen benetan jan edo zertan nahi nuen, zer egingo zidan ondo sentitu, beti lehenengo prezioa begiratzen, konparatzen, eta hori da bizitza aske bat, hori da bizitza lasai bat, bai? Eta egin behar izan dudana da nere sinismenak aldatu, bai? Diruarekiko, ez digute erakusten hau ere eskolan, erakusten dizkigute ibaiak eta geometria eta ez dakit zer, baina benetan bizitza ez dago nere ustez hor. Eta hau ere erakutsi beharko litzukete eskolan ekonomia nola funtzionatzen duen, zer den euriborra, zer den hau, zer den bestea, eta batez ere diruakekiko ditugun sinismen limitagarriak. Hau da, nik ikusten badut pertsona bat dirua duena, eta nik lehen bezala kritikatzen badut, ba, zerbait txarra egingo zuen, edo zenbat aldiz entzun dugu, ba, dirua baldin badu negozio sucio, mezu asko ume hori ematen digutena da, rechazatzea dirua. Nik gaur adibidez hau prestatzen nengoen eta idazten nengoela, gaurko saioa eta bar, hemen, bueno, nire etxe ondotik pasa da haur gazte talde bat, eta baten batek piszina eta bar ikusi du, eta bere komentarioa entzun dut, deitzen da, pero aquí qué gente, gente millonaria o qué? Qué asco. Eta txistua ez dakit, barrura bota duen, kanpora bota duen, ez dakit berdin zait. Baina ume horrek ikusi du dirua duen pertsona bat edo bere ustez dirua duen pertsona bat zerbait nazkagarria bezala, zerbait txarra bezala. Eta orduan ez du inoiz hori izan nahiko. Osea, eta beti diot, zu diru asko izatea, gutxi izatea, ez dizu izaten ez pertsona ona, ez pertsona txarra. Zu, nik ezagutzen dut jendea, futbolariak eta bar, diru asko dutenak, eta dira mundialak pertsona bezala. Eta dago jende txiroa dirurik ez duena, eta jende mundiala baita ere. Eta aldrebes ere bai, badago munduan jendea diru asko duena eta gaiztoa dena, baina badago jendea ere bai dirurik ez duena eta gaiztoa dena. Orduan, diruak ez dizu esaten ez ona edo ez txarra zaren. Baina nik kritikatzen badut zerbait, dirua duen pertsona bat adibidez, nola nahiko dut ba nik gero pertsona hori izan? Ez dut nahi. Eta loteria tokatzen bazait ere, ezkutuan ibili beharko dut, zergatik nik ez dut personaje hori izan nahi. Eta hau ikusten dut, ba bueno, gauza asko guztiekin bezala, adibidez, eske erresago ulertzeko nik ertzain bat ikusten dut eta errabia bat suposatzen badit, nik ez dut nahiko inoiz ertzain izan, bai? Eta gero, esan dudana, ertzain hori izan daiteke pertsona ona edo txarra, edo zuk dirua izan da, izan daiteke pertsona ona edo izan daitezke pertsona txarra. Ez dizu zure lanpostuak, ez dizu esaten nolako pertsona zaren. Baina nik hau dena kontatzen dizkizuet, nik sufritu ditudalako. Nik lehenago ikusten nuelako ertzain bat edo pertsona bat dirua zuen eta barruan errabia bat sortzen zidalako horrek. Eta da aldatuta ikuspuntua, bilakatuta zer nahi duzu izan, hautatu, ez da ez hobea, ez txarragoa, ez txarra ez hobea, zer nahi dut? Jo, ba, nik nahiago dut, eta ikusi dut nere bizitza hobea dela diruarekin o dirurik gabe. Orduan nahi dut, baina orduan lanketa hasi behar naiz barrutik egiten, ezin dut ikusi zerbait izan nahi ez dudana bezala, bai? Bestela ez dut inoiz lortuko. Eta beti diot, dirua, ez da, exitua erakusten digute, dela dirua edukitzea edo fama edukitzea. Ez da hori. Guztiz kontra, hau da, esaten dizut, gainera, dirua eta fama lortzen duzunean, orduan eta gehiago kostako zaizu benetan zoriontsu izatea. Niretzako exitoa bizitza honetan da, zu zure buruaren kontrola eduki ahal izatea, zuk bizitza lasai bat, aske bat eta zoriontsu bat bizitzeko eta maitasunez inguratua. Nik askatasuna diodanean esan dizudana da buruaren kontrola edukitzea, eta ez izatea zuk zure buruaren titere bat. Ez izatea, ez, Esaten dudana, orain igandea da, edo gaur igande goiza, eta lanean nago, eta buruak ez dit esaten, ez gaur deskansatu zazu, edo ez, gustura nago, eta bihar goizean egoa nire ilobarekin, astelen goiza da, eta hartu dut goiza libre, ilobare eskolara joateko, eta lasai gosaltzeko, eta bar. Eta ez da nere burua, ez, porque bihar astelehena da eta produzitu behar duzu, ez, aske naiz. Bai, eta ez da ere, orain afaltzera noa adibidez, lagun batzuekin, eta gero bihar goizean ez nahi egongo, hau jaiki nahi beharko nuke eta jaiki ezinik, ez jaikiko naiz nire orduan. Hori da askatasuna nere ustez, nere iritziz. Eta esaten ari naizen guzti hau da nere iritziz, nik ez daukat arrazoirik, nire ez konpartitzen nik bizitu izan dudan eta bizitzen ari naizena zuei espero dudalako balio izatea. Bestetikan, lasaitasuna. Lasaitasuna da nere burua gai izatea, erabiltzeko, en vez de etorkizun lehenago egiten nuen bezala, negatibo batean jarri, hau da, pelotari izan da, ai eta hau kontratu bukatzen badiate, ai eta ez badiate renovatzen, ai eta horrek guzti generatzen dena, ansiedadea, sufrimendua, eta egoera momentua txarra egiten ari naiz, etorkizun txar bat erakartzen ari naiz, gai izatea, esateko, ez, zer da nik nahi dudana, zein da nik bizi nahi dudan etorkizuna, hau, coach bezala, horrela bizi nahi dut, bidaiatzen bizi nahi dut, ondo nire burua gorputza energiarekin eduki nahi dut, ondo zaindu nahi dut, lasai bizi nahi dut, naturarekin konektatu bizi nahi dut, maite ditudan pertsonarekin zaindu nahi dut, kantatzeko aukera izan nahi dut, hori da niretzako nahi dudana. Orduan, gai izatea horrea begiratzeko eta hori sortzeko, bai? Edo ez egotea nere buruari ez iraganean, ez eske nere aitak hau egin zitalako, edo nere amak hau egin esan zidalako, edo besteak bota zidatelako. Ez, iragana ja ez da itzuliko. Ezin naiz bueltatu nia 5-10 minutu atzera, baina nola, zer ikasten dut hortik, zer atera dezaket positiboa gaur egun orain hobetzeko? Daukagun guztia dela orainaldia bakarrik, eta orain hobea baldin bada joango naizela hobetzen, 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 hobetzen. Eta niretzako horixe da azkenean exitoa, askatasuna, lasai bizitzea, eta gero, bueno, denbora edukitzea, bai, maite izan dituen pertsonekin egoteko, afaltzera joateko, planak egiteko, naturarekin kontaktuan egoteko, kantatzeko, zure akatsetaz barre egiteko, kirola egiteko gogoa eta energia edukitzeko, lanera gustora joateko, zer gehiago behar dugu? Niretzako exitoa horixe da, bizitzako exitoa. Eta gero horri gaineratzen badiogu, ez da beharrezkoa, baina dirua, jo, ba, dirua bai erosten ditula, esaten dugu, ez, diruak ez du zoriontasuna erosten, diruak bai erosten du zoriontasuna. Ez du erosiko plenitudea, barne lasaitasuna, bados. Baina nik adibidez, gurasoek gonbidatu ditut, nik irabazi dudan dirua, ez dut gastatu ez erlojuetan, ez kotxetan, gastatu dut niri ondo sentiaraziko nuen gauzetan. Eta ez dut kritikatzen hori egiten duena, bakoitza librea da bere diruarekin nahi duena egiteko, nahi duenak dirua erosi, kotxe erosi kotxe, nahi duenak, etxea etxea, nahi duenak erlojua erlojua, nahi duena. Nik erabili dut gehiago, ba, bueno, nere gurasoak adibidez bidaian emateko, beraiek nahi zuten bidaia hori egiteko, nere arreba, ba, bueno, munduko restauranterik onetariko batera gonbidatzeko, ba, gustatzen zaiolako jatea, edo nere urte betez da nere, etxera, gonbidatzea nere lagunak eta bazkari otordu eta parrillada eder bat egitea. Horrelako gauzak, bai? Bakoitzak erabili ditzen du, baina ni momentu horietan gurasoak gonbidatu dituenean laguna, familia, bai izan naiz zoriontsu. Oso zoriontsu gainera, eta momentu horiek nik gordeko ditut bizi guztirako, eta momentu horiek beraiek ere uste dut gordeko dituztela bizi guztirako, eta hori dirurik gabe ezin dut egin. Orduan, diruak bai ematen dizkizu zoriontasuneko momentuak, erosi daiteke zoriontasuna, baina gogoratu, zoriontasuna bizi mundu guztia dira zoriontsu, zoriontsu, zoriontsu. Zoriontasuna jakiteko zer den, zuk tristura zer den jakin behar duzu, emozioak dira. Bai, ez pentsa egongo zela, ez beti gabiltza plazeraren bila, nahasten dugu zoriontasuna eta plazerra, eta orduan plazerra, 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 dena plazerra. Zu hor orduan eta gehiago behar, plazer gehiago, orduan eta necesidad handiagoa generatzen ari zara, eta orduan eta zoriontasun gutxiago daukazu. Bai, orduan hori da zoriontasuna, ados. Baina hori dira momentuko plazer dopaminikoak ondo daudenak, eta dirua baldin baduzu aukera gehiago egingo duzu emateko. Baina benetan erosi ezin duzuna da barne lasaitasuna. Eta barne lasaitasuna da zu zaren pertsonarekin gustora sentitzea eta harro sentitzea. Eta jakitea zuk egiten duzun gauzak intentzio on batetik egiten dituzula. Zergatik beti diot, bai infernua eta bai zerua, erlijioak esaten dizuna hiltzen zarenean ezagutuko dituzunak, ez ditut, ahaztu nik ez dakit hiltzen garenean nola goazen, eta ez dakit itzuliko naizen, ez dakit, igual ez dago hortik ezer. Baina nik badakidana da gaur egun hemen, nik bizi dezakedala nere infernu propioa, nik beldurrez bizi banaiz, edo errabian bizi banaiz. Eta nik bizi dudala hementxe bertan nere zeru propioa, nik maitasunean eta lasai bizi baldin banaiz. Orduan, ez dago hainbeste kanpoan, eta ez dago esan dudan bezala zer dudan kanpoan, baizik eta kanpoko interpretazioa nola egiteko gai naizen. Esan ditut, nik kirolaria. Nere ametsa, nere infernu. Beste bat ikusten duzu, nere aita taxista eta zoriontsu. Beste bat egongo da, ez dakit zenbat milioi irabazten eta sufritzen. Orduan, ez da hainbeste kanpoan zer daukagun. Eta ez du hainbeste axola besteek nola ikusiko zaituzten. Egin gauzak ongi sentiarazten ditutenak zuri, nahietik. Eta orduan ikusiko duzu, joder, ba, benetan ez dugula hainbeste ere behar zoriontsu izateko. Ikasi behar duguna da gu gure buruaren kontrola hartzen eta gure emozioen kudeaketa ikasten. Eta hau dena, nik uste eskolan irakatsi beharko liguketela. Minimamente pentsamendu bakoitzak emozio bat sortzen digula eta emozio konportamentu bat. Eta pentsamendu hori datorrela gure sinismenengatik. Eta guzti hau da, ba, bueno, nik alde egintzen ari naizena gero eta gehiago azaltzen, gero eta gehiago komunikatzen denoi, eta baita ere, ba, bueno, nik orain konpartituko dizut pantaila, espero dut ondo ikustea, hau lehenengo aldia da egiten dudala, baina uste dut, bale, orain pantaila ikusten ari zaretela uste dut, orain pagina weba, Instagramen zaudetenok ez diazue ikusiko, baina bueno, ez duzue zuek ikusiko, YouTubeen baldin bazaudete eta pasatzen bazarete ikusiko duzue pantaila konpartitzen ari naiz. Nik bi zerbitzu nagusi ematen ditut, bi gauzetan laguntzen dut batez ere. Laguntzen dut pertsonei Bizi Bizi programaren bitartez, hemen daukazuena, eta Bizi Bizi programan lantzen dudana batez ere da, bueno, gure autoestima falta, beldur diren pertsona horiek beraien iritzia ematera, edo kanpokoen iritziak afektatzen duten pertsona horiek, ikasteko gu hobeto eta askeago eta lasaiago bizitzen, eta beste zerbitzu nagusia da Winners Formation, bai, eta hemen daukazue, web orrian, servicios edo oraingoan euskaraz ari naiz, zerbitzuek atalean sartzen zarete, eta Winners Formation hor daukazue baita ere azalduta. Winners Formation barruan baita ere lan egiten dut, kirolari profesional eta amateurrekin, eta hemen bilatzen dudana da, jo, ba, egiten dugun hortaz disfrutatzea, ez, benetan zertarako nago jokatzen, bai, irabazi nahi dut, ados, eta denok nahi dugu irabazi, noski da preferiblea, bai, nahiago dut, baina ez dut behar, ni zoriontsu izateko ez dut behar. Orduan, goazen ikastea gu ondo sentitzen, gu disfrutatzen gure prozesuaz, horrek emango digu errendimendu handiago bat ateratzea, eta horrek emango dizu gainera emaitza hobeak lortzea, bai, eta hau da baita ere ikasten duena, eta gazteei batez ere erakusten didana da bi beldur kentzen. Gazte askok ikusten ditut daukatela beldur handia faiatzeari, akats egiteari eta zergatik dute hainbesteko beldurra faiatzeari, akats egiteari? Bai, erakutsi digutelako ondo egin baduzu zorionak, eta gaizki egin baduzu kulpatzen zaitut, eta gaizki egin duzu eta suspenditu duzu eta ez duzu balio. Eta horrek ematen duena beldur eta tentsio handia eta, ez ausartzera, jo, ni izatera eta ahalegintzera ehuneko ehuna ematera. Eta gero guzti horrek ematen duena baita ere, gaur egungo gazteek nola sare sozialetan eta erabat dauden konektatuak, daukate batetikan kontzentrazio gaitasun oso nulua, oso baxua, zergatikan, sare sozialak egiten dizute aktibatu burua eta gero ez naiz gai ni ikasketetan konzentratzeko, ez naiz gai nere kirolean konzentratzeko, ez naiz gai konzentratu eta hor egoteko, nola errendituko dut ba ondo, ezinezkoa da, eta orduan dator porrot gehiago, akats gehiago, eta sare sozial eta pantailengatik da hein handi batean. Eta bestetikan, daukate ondo ikusi nahia, sare sozialetan dena ikusten da, ba, polita, ez? Bakoitzak, bere alde ona, bere alde polita, eta orduan uste dute hori lortu behar dutela, eta hori ez badute lortzen, ez dutela exitua lortzen, eta orduan, ba, guzti horrek ematen die baita ere, ba, asko sufritzera, bai? Eta horrek guztiak, ba, bueno, ematen die frakasatuak sentitzera eta motivazioa galtzera. Eta motivazio falta horrek zer ematen die? Jo, ba, dopamina bila gehiago, pantaila gehiago, eta pantailak ematen die ikusi nahi dutena, dopamina, baina dopamina ematen banaiz ni nere buruari esfortzurik gabe, gero ez duzu gazte hori esfortzatu behar duela, dopamina berdina lortzeko, helburua lortzeko. Eta ez du, orduan, uste ari garela gizarte ahul bat sortzen edo etorkizun bat, bueno, aldi batean, ba, bueno, aldatu beharko ginduzkena eta erakutsi beharko genukeela guzti hau eskolan. Hori guztia dela eta sortu dut, eta orain nahi dut ikustea zuek, nere eskola propioa edo bizitzarako online eskola. Batetikan, erramintak, niri funtzionatzen didaten erramintak eta nere bezeroei funtzionatzen egiten erramintak zuei erakusteko, eta eskola hau da zuen kixara egin ahal izateko. Dakazuen bezala, nik bi zerbitzu ematen ditut, bi formakuntza, bizi bi edo Winners Formation, eta hor nirekin zaudete, eta nahi duenak bere kontura egin, edo norbaiti, jo, ba, semeari beste modu batera hezi, edo nahi duena, ez duena ikusten nere beharrik edo nik gainean egoteko beharrik, nahi duena bere kixara egin, eskola hau sortu dut, non hiru kurso erakusten ditut, lehenengo kurso honetako importantena, hemen osasuna eta burua, bai, ikastea gu gure burua osasuntsu mantentzen, esan bezala hemen 21 bideo, dituzue P D F-ak, esku orriak, erraminta piloa, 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 21 bideo esplikatuz pausu bakoitza zein den eman behar duguna, kurso honetan. Gero bigarren kursoan daukat, esan bezala emozioak eta harremanak. onak, hau da, lehenengo ja guk ikasi dugunean ondo sentitzen, ba, goazen orain barruko emozio horiek hobeto kudeatzen ikastera, goazen beldurrei aurre egiten ikastea, goazen errabiari beste modu batera ikustea, goazen triste gaudenean gai izatea gure burua klarifikatzen eta motivazioa sortzen ikastera, hau dena guztia nere ustez eskolan erakutsi beharko litzatekeena. Eta hirugarren kurso bezala jarri dut exitua, dirua eta disfrutea, bai? Niretzako bi horiek dira garrantzitsuenak eta hau, bueno, bai, hau ere bizitu izan dudanez, ba, bueno, hementxe daukazue baita ere, ba, bueno, abiapuntua, ez? Diruarekiko ditugun sinismen limitanteak, nola dirua erakarri egiten da, energia bada, maitasuna bezalaxe, eta guzti hori, ba, bueno, egin behar duguna da ditugun reprogramazio limitante horiek reprogramatu, desikasten ikasi berriro ikasteko, eta guztia azaltzen dut eskola honetan. Ahaztu gabe esan, nahi baduzue eta eskolan hasten bazarete, niretzako garrantzitsuena izango litzateke bi kursoak egitea, eta horregatik diot, bi kurso egiten badituzue, eta hau hemen grabatu geratzen da, hirugarren kursoa nere esku joango da. Bai, niretzako ez da hain garrantzitsua dirua eta exitua eta disfrutea, baina bai oso garrantzitsua osasuna, gorputza, burua eta baita emozioak eta harremanak. Lehenengo bi kursoak egin nahi dituzuenoi, ba, bueno, orain dator oparia, bukaeran oraindik ez, orain laster esango dizuet zein den gaurko oparitxoa, baina nahi baduzue kurso hauetakoren bat probatu, badakit bat probatzen baduzue gogoz geratuko zaretela, esango dizuela, jo, Asier, ze ona, baina nahi dut gehiago, eta geratuko zarete, ba, bueno, bi hartzen badituzue zuzenean, hirugarrenan ere kontu, eta orduan eskola guztia, formakuntza guztia betetzen duzue. Hau esanda, baita ere badakizuen bezala daukat komunitate bat, hemen elkartzen gara aste artero, ba, bueno, irakasleak, euren seme-alabei hezkuntza hobea edo erraminta hobeak eman nahi dizkieten gurasoak, eta bueno, beti galderak, eta bueno, kirolari profesionalak ere bai, aste artero juntatzen gara, eta hemen, ba, bueno, oso zuzena izaten naiz, oso zorrotza izaten naiz, askotan sare sozialetan ezin naiz hain zorrotza izan, edo hain zuzena izan, ba, bueno, jeitea jasotzen dugulako, edo horrelako gauzak, ba, bueno, ez, igual, esan behar zaielako eskatu dizuten pertsona bati, laguntza eskatu dizun inorri nik ezin dut lagundu, beraz igual horri ez diot esan behar horrelako gauzak. Bai dala nere iritzia, gaur egun gizarte bezala nahiko ahul, bizi garela, edo uste dugula, segituan asaltatzen garela, eta hori ikusten dut, ba, bueno, gaur bertan arratsaldean atera naizelako, eta ikusi dudanean pertsona bat txakurra ume karroan paseatzen, osea, txakurra ateratzea ume karroan txakurra hartuta, esan dut, jo, ze gizarte sortzen ari gara, eta beste batzuk gerran, eta beste batzuk sufritzen eta goseak, ez? Orduan, beti dudana, sare sozialetan askotan moztu behar naiz, eta ezin dut pentsatzen dudan guztia esan, hemen, esaten badidazu, ba, jo, ba, esaten, ikusten dizudana lagundu ahal bazaitut, beti nahietik, ba, askoz ere zuzenago joaten naiz. Eta ez baduzu, ba, bueno, astearteroko saio hauetan online parte hartu nahi, baita ere ekitaldiak sortu ditut, bai, eta hemendik urte bukaerara baditut 4-5 bat, non elkartzen naizen, ba, bueno, gero eta gehiago ikasten duten pertsonekin, erresponsableekin, beti diot, oztopoak bizitzan denok ditugu, baina batzuk erabakitzen dugu oztopoei aurre egitea, batzuk ausartzea, aizu, ba, neri hau sentitzen dut, hau pentsatzen dut, eta neri, ba, bueno, oso lasai eta argi izan ahal didazue, orduan sortzen dituena da, bueno, ba, paseotxo bat, menditikan, edo egin genuen bezala Zalautzen plaiatik, edo bazkari bat egin, edo kafetxo bat hartzeko geratu, eta hor, ba, komentatzen didazue, jo, aixe, ba, neri hau pasatzen zait, eta zergatik da, eta zer egin dezaket, edo nola, ze aholku ematen didazu, edo zer lo que sea. Eta orduan, ba, bueno, elkarri ere asko laguntzen gara, eta hor da beste aukera bat, beste zerbitzu bat daukazuena eskuragarri. Esaten dudan zen bezala, nire bi formakuntza garrantzitsuenak, potentenak dira Winners Formation eta Bizi Vivir, 2 hilabete irauten dute, egoten zarete nerekin astero astero, saio batean, saiotik saiora segun eta zer ikusten dudan bidaltzen dizkizut erramintak, esaten dudan bezala teoria jakiteak ez du deus balio, saio hau zuek ikustea teoria da, ez du deus balio, praktikara pasa behar gara, eta orduan ematen dizkizuet erramintak saiotik saiora zuek praktikan jartzeko eta praktika horrekin niregana etortzeko feedback hori jasoz, 2 hilabeteko lanketa horretan. Nahi duzuela zuen kontura egin nere beharrik gabe eskola hor daukazue, 3 kursotan banatua, hartzazue eta zabaldu, zuen ingurukoekin ere bai. Eta gero nahi duzuela jo, ba, komunitateen parte hartu zalantza galderak egiteko, izan irakasle zaretelako, izan guraso zaretelako, edo barruan daukazen zerbait komentatu nahi duzuelako, aste artero juntatzen gara, 7:30etan, gero saio horiek ere bai nahi dituzuen hainatan ikusi ahal ditzakezue, eta nahiago duzuen nerekin presentzialki egon eta ez online bidez, ba, bueno, hortxe dituzue baita ere ekitaldiak eta aukera ezberdinak nerekin egoteko. Hau guztia esanda, ekipo, etorri da azkenean zuen ordua, Ziur aski honen zain egongo zinetela, jokutxo bat egingo dizuet, eta jokutxoa da, orain 8 dira, eta ni afaltzera joan behar dut, ez naiz egongo hemen. Zuen WhatsAppen eta Asier hasi nahi dut, ez dut hasi nahi, zuek erabaki, zalantzan baldin bazabiltza nik esango dizut zerbaitegatik dela, bestela ez zinela egongo hemen itxaroten sartu dudan txapa guzti hau entzuten. Hemen baldin bazaude nirekin da zerbaitegatik da, nere ustez, ba, bueno, baduzulako hor hobetu nahi bat edo zerbait hobetzeko, bai? Eta opari izango da, dado hau botako dut, eta ateratzen den zenbakia, izan bata, bia, hiru, lau, bosta, seia, edo zazpia, 10 aldiz biderkatu, eta ehuneko horreko deskontua egingo dizuet gaur edozein zerbitzu hartzen duzuen pertsonei. Hau da, botatzen badut bata eta bat ateratzen bada, 10%eko deskontua edozein zerbitzu hartuta. Izan bizi vivir, izan Gure Transformation, izan gazteentzat, izan eskola, izan komunitatea, edo izan ekitaldi bat. 6 ateratzen bada, 60%eko deskontua edozein zerbitzu hartzen duzuela. Noiz arte? Gaur gaueko 12ak arte. Ni gaur seguru aski 12tan oraindik lo hartzeko egongo naiz, eta zuek erosketa normal egin, eta gero bihar edo etzi, edo bihar bai bihar, itzulketa hori egingo dizuet, deskontu hori egingo dizuet zerbitzua erosi duzuen hori, edo zerbitzu hori hartu nahi duzuen guztioi. Bai, beraz, ongi iruditzen bazaizue, oraintxe bertan botako dut dadoa, ni ere nervioso nago, ea zenbat ateratzen den, eta ateratzen den arabera, gogoratu horren deskontu izango duzuela gaur 12ak arte. Hau, bai, hementxe doa, biak itxiko ditut. Bosta, ez dakit ikusten duzuen, mugituko dut hemen, ikusten da, bosta atera da, bai, ikusten da, ez da ikusten, bai ez? Bosta. Horrek esan nahi du, bosta atera denez esan nahi du, 40%eko deskontua izango duzuela edozein zerbitzu hartzen duzuela nire web orrian. asierarteaga.comen sartu zaitezkete eta hor edozer zerbitzu hartzen duzuela 40%eko deskontua. Esaten dizuen bezala, ez da nere nahia saltzea ezer ere, nere nahia da zuek bizitza beste modu batera bizitzen hastea, horregatik da aukera hau, orain ez naiz ni afaltzera noa, zuek ikusi zer egiten duzuen, eta esaten dizuena, zalantzan baldin bazaudete, da zerbaitek barruan esaten dizuelako hau dela bidea, bestela ez zinaten hemen egongo, eta beti diot, gero zalantzak beldurrak dira ez, baina inkongruentziei aurre egiten hasten garenean eta gure buruei egiaz hitz egiten hasten garenean, gure baloreekin bat egiten dugunean, nik baloretan baldin badut, joder, nik lehenengo zer da niretzako, dirua da edo osasuna da, niretzako zer da, zuek erabaki, zer aurrena, dirua ba, eta horren arabera erabakiak hartzen hasten zareten bizitza honetan, bidea irekitzen da. Nik hau egin nuen orain dela 3 urte, ez nion garrantzia eman diruari, zergatik neri garai hartan esan bazenidaten, nahiago nituen 1000 euro eta piko irabazi, ke 2000 euro irabazi irakasle bezala, zergatik nahiago nuen dirua baino ni ondo sentitzen nere zean, eta gaur egun horren ondorioz irabazten dut 1000 euro eta piko, ke, media bezala ikasik urtean, bueno, ikasi gabe. Gero 40% kendu behar zaio, eta gure estatu maiteari eman behar diogu, eta guzti, gastu asko daude atzean, bai? Baina hasten garen gauzak egiten benetan ongiak zer egingo dit, edo lehenago jaten nintzen adibidez jatera, eta nola, ordainduta zegoen, ba, jan dena. Eta gero tripako mina, eta a ber, ez, ni benetan zera nahiago dut hori utzi jatetik eta ni ondo sentitu, ez? Bai, sentitzen dudana, bai, barruan. Hasten garenean gure ongizatea, gure osasuna zaintzen gehiago, bai dirua edo zerbait materiala lortzetik, orduan da gure bizitza hobetzen hasten dena. Hau esanda ekipo, mila, mila, mila esker hemen egoteagatik, mila, mila esker hau dena posible egiteagatik, mila esker, laguntzen uzteagatik, zorion privilegiatu bat sentitzen naiz, privilegiatu sentitzen naiz egunero jasotzen dudan zuen WhatsAppagatik, zuen mezuagatik, eskertzagatik, eta zuen irribarreak ikusteagatik eta hitz horiengatik, bai, benetan, ez dakit, nik merezi duena baina gehiago den, baina askotan hori pentsatzen dut, eta benetan, eskerrik asko guztioi hor egoteagatik. Hau izan da dena gaurkoz, eta laster arte ongi izan, agur.